Iñaki. Apa, Iñaki! Apa, Iñaki! Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ongi etorri. Ongitazu? Bai, baita ere, osondo. Eskerrik asko etortzeagatik, Iñaki. Bueno, eskerra Egi lasai. Bai. Eta lehenik eta behin zorionak, Manuel leku Bai, ona no, mila sariagatik. esker. Zer Mila nolako esan nahia du zuretzat, leku ona saria jasotzeak? Bueno, batetik sorpresa izan zen. Bestetik, plazerra. Nolabait, eskerroneko ekimen bat edo keinu bat, eta sorpresa ze hainbat jende ari da lanean, isilean eta komunitatean eta ekarpenak egiten eta sari hori niri suertatzea, hori, sorpresa. Eusko ikaskuntzak emandako saria izaten da hau, eta Iñaki, Ana Urkizak esandakoa irakurriko dugu. Begirada zabaleko intelektuala eta euskararen alorreko bultzatzailea eta liderra zara. Lore politak bota zizkizuten, ze sentitu zenuen horrelako hitzak entzundakoan? Bueno, lotxa puntu bat ere, bai. Baina, bai, esandakoa, hainbat saltxetako perejila izan naiz, eta orduan, ez dakit, batean edo bestean ekarpentsak egiten dituzula, eta batzutan multzokatu egiten dira, eta, bueno, gainean, ez dakit, eskarmentu diferentetako saltxetan ibiltzea ere politxa izaten da, ze horrek ematen dizu ikuspegi orokorragoa, zeharkakoa, ez oso zentratua bakarrik, baizik eta perspektiba zabalagoa nola baita esateko, ez da. Eta, bueno, alde hortatik oso pozik, oso gustora, nire buruarekin ere. Iñaki, sari banaketan zure lagun eta lankide asko batu ziren, eta tartean bertsoa ere abestu zizuten, entzun egingo dugu. Hementxe. Lagun handi bat gora ipatzeko hartu nahi nuke aitzaki, Garabideko lehendakaritzan hainbat urte daramaki. Zenbat denbora, zenbat bilera, zenbat mila erabaki. Ez dakienak zailda jakiten, ta dakienak badaki. Zenbat denbora, zenbat bilera, zenbat mila erabaki. Bejondeizula merezi dezu, mila zorion Iñaki. Bertso polita, eta zoragarri kantatu da Inaut Agirreren ahotik, lankideak ere lagun dituzu, Iñaki hori gauza handia da. Bai, eta, bueno, pertsona estimagarria, oso pertsona sanoa, dana ematen duela, eta, bueno, gertukoa eta estimatua, eta justu bertsoa bere ahotik entzutea, plazerra izugarria, bai. Estimatua dela... Sorpresa ere, bai. Sorpresa, ez zenuen espero? Ez, idearik ez. Bueno, zu ere estimatua zaren seinale. Horiek galdetu behar nizun, estimatua dela esan duzu. Zu estimatua sentitzen zara, maitatua sentitzen zara, babestua zure lantaldean? Bai, hainbat girotan bai, ibilitako, ez beti, baina bai, ibilitako hainbat girotan bai, estimatua eta, bueno, hori gerri egiten da, eta, bueno, plazerra, ez da, esaten duzu, egin duguna, antza ondo eta jendearen gustukoa, ez da gutxi. Iñaki, soziologoa zara, soziolinguistikaren eremuan egindako lanagatik jaso duzu besteak beste sari hau. Azalduko dugu zein den zehazki soziolinguista baten lana, zein den zuk egiten duzun lana, zertan ari zaren? Esan bezala, hainbat eremutan ibilitakoa naiz, eta formazio soziologikoak aukera ematen dizu gizartearen inguruan begirada
bueno, zorrotzagoa edo osatuagoa izan alizateko, ez da. Eta hori uztartzen bada hizkuntza batekiko, kasu honetan euskarekiko daukasun interesarekin eta kezkarekin, bat egiten duten bi lerro horiek eta bueno, nik uste nahaste politxa eta emankorra izaten dela, ez da. Eta soziolinguistikaren alorrean bere biziko garrantzia izan du zure ibilbidean Garabide elkarteak. Agian oraindik ere izango da Garabide elkartea ongi ezagutzen ez duenik. Azalduko dugu zer egiten duen Garabide elkarteak? Bai, Garabide elkartea sortu zen besteak beste Jon Sarasuaren eskutik. Eta sortzailei bururatu zitzaien nolako ekarpen egin dezakegu Euskal Herritik garapen bidean dauden herrientzat guk eskarmentua eta landua dugun eremu batean. Eta orduan esan zuten, bueno, Euskaren alde, hemen ahalegin politxak egin dira, zergatik ez esportatu, konpartitu beste hizkuntza komunitate batzuekin, ez da. Eta hori zen niretzat, bueno, oso ondo asmatutako arrazoia, eta hori da ardatza, Garabideren ardatza. Bai, eta Garabide elkarteari esker, beste komunitateak ezagutzeko aukera ere izan duzue, bereiek nola ikusten gaituztegu, nola begiratzen digute, zer daukagu guk aiei eskaintzeko, aiei emateko? Bai, elkarri emateko gauza asko daukagu. Nik adibidez, haiengandik besteak beste ikasi dut euskararen egoera maila globalizatuan ulertu behar dela. Eta euskarak daukan antzeko egoera dauzkatela munduan barna hainbat eta hainbat hizkuntzak, ezta? Orduan, dinamika egoera hau, zailtasun hauek partekatuak dira beste batzuken. Bueno, gurdi berean gaude. Bueno, orduan perspektiba ireki egiten zaizu, ezta? Eta haiek hemen bisitan etortzen direnean, ze formazioaren baitan badago egonaldia eta holan, ezta? Eta bisita horietan ikusten dituzte hemen martxan abian dauden hainbat ekimen. Hezkuntza mailakoak edo edabidena edo herri mugimendua edo administratiboa, ardura politikoak eta lakoak, ez da. Eta, bueno, hori haientzat interesgarri eta guretzat oso esker honeko reakzioak jasotzen ditugu. Behin eta berriz errepekatzen duten leloa da, hau ere egin duzue. Eta guk bueltatzen diogun, bai, baina duela berrogeita hamar urte zuek zaudeten antzeko parametrotan geunden, orduan posiblea da. Eta bueno, horrek ere hemen nolabaiteko aitortza jasotzen da, ez da. Iñaki, mundu haundi globalizatu zabal honetan, nola ikusten duzu orokorrean hizkuntza gutxituen etorkizuna? Neurri handian komunitate bakoitzaren eskuetan dagoela etorkizuna. Nolako aleginak, halako lorpenak, edo aleginik egin ezean, maldaz bera. Joera kontrakoa daukau. Mundu globalizatuak, printzipioz, baldintza gehienen eskutik, hizkuntza gutxituen, kultura gutxituen kontrakoak dira. Horregatik, importantea da, horren aurrean, lehendabizi, kontzientzia hartzea. Parametroak hauek dira, dinamikak hauek dira. Korronteak aruntza eramaten gaitu, ondamen dira. Orduan, erantzuten asmatu eta jakin behar dugu. Eta gero aleginak egin, klaro. Bueno, hemen horretaz badakigu zerbait, ezta? Bai, horretaz badakigu zerbait, eta zuk ere badakizu horretaz zerbait, ze hizkuntza baten bizi berritzea zer den ongi ikasi duzu Araban edo Gasteizen adibidez, ze duela urte batzuk, euskararen presentzia etzen gaur dena. Bai, hala da. Eta ez bakarri presentzia, baita ere euskararekiko gizarte giroa, jarrera ere,
garai batean euskara etzen inundik inora Arabako lurralde gehienekin lotzen. Batzuekin bai, beti euskaldunpetuak izan dira betianik, baina oroar etzen arabar izaera etzen euskararekin lotzen. Osea, ez bakarrik ezagutza, baita ere hizkuntzarekiko hurbiltasuna, atxikimendua edo pertzepzioa bera. Eta gaur egun oso barneratuta eta edatuta dago euskara ere Arabakoa ere badela. Gero beste gauza bada, hobeto jakin, ez jakin, erabiltzeko aukerak izan, ez izan, baina, gure ezaugarrietako bat bezala onartua izaten da. Eta zeintzu dira gaur egun Araban euskarak dituen erronkak? Erronkak nagusiki bi dira, bata da gaitasun erlatiboa. Normalean euskaldun askok hobeto moldatzen dira gaztelaniaz edo erdaraz oroar, euskaraz baino, ezta? Horrek egiten duena da hainbat egoeratan errexen menperatzen duzun hizkuntza horretara jotzea. Hori batetik, orduan errestasun erlatiboa importantea da. Ondo legoke euskaraz beste hizkuntza batzutan daukagun gutxienez errestasun maila bera izatea. Eta bestea da erabilera guneak. Kasu askotan euskaldunak biltzen gara, eta beti dago erdaldunen bat artean, orduan komunikazioa dela eta deserosotasuna sortzen da, euskaraz bakarrik egin ezkero, eta behar dira euskaraz egitea legitimotasun osoa daukan bilguneak sortzea. Eremu guztietan, berdin da lan mundua izan, berdin da aisialdia izan, edo hezkuntzan, edo,